Dagizuen bezala, Joan Colmenero bandako trompeta jole izan zen eta inauteritako hainbat pieza konposatu zituen. Eta duela 50 urte enkargatu zitzaion danborradarako pieza bat konposatzea. 50 urte betetzen dira urten, Tolosako danborradaren pieza estrenatu zala. Orduan, orain omenaldi gisa, udalaren ordezkaria, Jokin Bidarraz alkate jauna, eta Juanitoren alaba, Itziar Colmenerok, mesedez aurrera pasa, eta Itziar alabak jasoko ditu udalaren eta bandako ordezkarien opariak. Eta ondoren bandak Juanito Colmeneren Tolosako danborraren pieza eskainiko du. Laguntzaile izango ditu danborrada guztietako ordezkariak, bai ostegun gizeneko danborrada, ostiralmeko emakumeen danborrada, Beratzubi eta Arkoiris Guardia Inglesa eta larunbateko danborradakoak. Eta zuzendaria, kasu honetan, Jose Javier Colmenero, Juanitoren semea izango da.